Bueno, noaingoa aipatzerakoan nik uste dut egin behar dela lehenengo kontekstu baten barruan sartu behar dela, ezta? Orduan noaingoa gertatzen da, nolabait Kastillak lehenengo bere nolabaiteko penintsula iberika delako hori konkistatzen duenean osorik, orduan Granada, Portugal ere bai momentu batean, eta nolabaiteko Afrikarra den Kanarietako irlak eta dena konkistatzen dituenean, azkenean, Espainia una grande y libre egiteko hortan, Kastillak egiten du Nafarroaren konkista. Bueno, gelditzen zen Nafarroaren konkista, zeren 1500ean egina zuen Nafarroaren zati baten konkista. Ez da hor bukatzen historia bakarrik, zeren, karo, Espainia imperialistak eta genozidak, azkenik Estatu Espainola edo Penintsula Iberika derakoaz aparte egin zuen munduan zehar eta Amerikako kultura guztiak era genozida batean desagerarazi zituen, ezta? Orduan, hori da nolabaiteko Gaztela eta Espainiaren historia hori da. Orduan, ja, gaurkora etorriaz, orduan nolabaiteko noaingora etorriaz, noaingoaren referentzia da nolabaiteko independentziaren arrastoaren azken aztarna bezala. Orduan, hor dago batez ere, aspektu asko dauzka, eta horien artean bata izango da resistentzia, nortasunaren defentsa, bere lurraren defentsa, hizkuntzaren defentsa, eta orduan hori da nolabait isladatzen duena noaingo gatazka, batalla, delako horrek, ezta. Horren, etorkizenoari buruz, nolabaiteko memoria historika minimoak baldin badaukagu behintzat, eredu bat izan liteke etorkizuna zer egin behar dugu, zeren resistentziak era askotakoak dira. Izan litezke pasiboak edo aktiboak. Orduan, bakoitzak ikusiko du zer ataren egin behar duen resistentzia hori, baina, eskubide kolektiboen izenean, guk geure lurraldea berreskuratzeko eskubide guztia daukagu. Orduan, resistentzia hori nolabait jarraitzen du, eta ez zen bukatu 1521 batean.